Egingo zenigo guke zure ikerketaren laburpen bat eta ikerketa horren arira ze balio erantsia ematen dion genero ikuspegiak. Bueno, nik ideia bi aipatuko neuke ez, alde batetik gaur egunin berba etxen danin kompetentzian ingurun eta ikasle kompetentik sortu berdu zela, ba, adieraziko neuke ondorixo modun kompetentzia berba ez dala hain gauza simplea eta tartean agertzen dela prozeso bat oso jente gitxik aztertu dabena eta da transferentzia eta ikustea umeak zelanek aktibatzen daben ba, beran burmuinan sortutako eraikuntza batzuk eta zeintzut izen hori aktibatzeko eragilik bai kontestu mailan eta irakaslearen papera horretan hori alde batetik eta beraz, gelan zer gertaten den, ba, beste enfoke batzuktan eta beste begirada batzukin aztertu behar dugula eta umearen ikuspuntu kontutan hartute. Eta bigarren galdera erantzune, ba, kontutan eduki behar dugula gure gizarte iztala izolatute, hau da emakumeek eta gizona bisigazela bertan, eta horrek bere eragina dakarrela aprendizaia mundun. Eta orduan, erosein eragilen aurrin edo erosein baldintzetan neskak eta mutilok era diferente batean jokatzen dugula, zer esanik ez, eta horrek eskatzen dozkule irakasleen partetik hobeto sautzea bakotxe eta beste zein momentutan eta zein egoeretan hobeto mugitzen den, bakotxak behar dituen laguntzak, desberdintasunak eta kontutan hartzeko gela baten barruan. Eskerrik asko edo. Ez da. Eskerrik asko. Zuri.